fokua aldatu edo zehaztu egingo dugula, eta ikasle etorkinen euskararen ikaskuntzaren gainean hitz egingo dizuet. Egia esan izenburuan hanka sartu nuen, ez da ikasle etorkin. Igual zehatzago eta justu izateke esatea jatorri etorkineko ikasleak. Gero aurkezpenean zehar ikusiko duzuen bezala. Hasi baino lehenadare eskerrak eman dizkioke Ainarari eta Kitxo talde osoari, ze Ibar niretzat oso berri berezia da, ama Ibartarra dut. Orduan legarrekoa, eskaera edo gonbita egin zidanean emozio handia sentitu nuen. Zer eta gaina transmisioaren gainen hitz egiteko, gu bitxian beti entzun izan dugu amari galdetuta askotan atxa Zumaiarra, eta Zumaian euskararen transmisioa garai hartan ere, igual baldintza erraxagoak edo zeuden soziolinguistikoki Eibarren igual ez hainbeste, baina atxa oso euskalduna, euskaltzailea, eta nire amak beti kontatzen du etxian, nola behek etxian, nire amak eta hemen Eibarren etxian mezu garbi hartzeukaten, guria euskera. Nik hori txikitatik entzun izan dut askotan, familiko bazkaiak eta anekdota moduan, baina gero bat aztenanean gauzak irakurtzen eta transmisioa txikimendua eta hortaz zen. Oso berezia izan zen email hori eta eskerrak eman edizkizut Ainara eta lantalde guztiak. Helburuak hasiko naiz eta ondoren datu, oinarri teoriko edo hausnarketarako edo ze pentsatu ematen duten informazio batzuk emango dizkizuet auzi honen inguruan, Kataluniako ikerketa batzuk ere aipatuko ditut, EAEra mugatuko naiz, Euskal Herrian EAEko hainbat datu ikasle etorkinen inguruan. Aipatuko dut baita ere ze kontaktu gutxi daukaten Euskal Herriko osoa kontuan hartuta jatorri etorkineko etorkinen populazioak, baina jatorri etorkineko ikasleek soziolinguistikoki oro hartuta zer kontaktu gutxi daukaten dentsitate handiko euskal guneekin, hori aipatuko dut baita ere, Euskal Herriko ikerketa batzuk gainetik bada ere aurkeztuko dizkizuet, eta gero ekarri ditut ikertaldean Gasteizen halako proiektu piloto batian, ez gara asko urrutirago joan, baina segurara etorritako ikasle batzuen euskararen ikaskuntza edo garapena pixka bat aztertzeko aukera izan dugu eta datu zehatz batzuk emango dizkizuet. Eta gero aurrera begirako puntu batzuk ere bai galdera modura. Hiru helburu nagusirekin etorri naiz gaur, bata oso orokorra, holako nahi nuke oinarrizko elementu batzuk edo hausnarketarako puntu batzuk zuei eskaini, gero esan bezala ikerketa zehatz bateko datuak emango dizkizuet. Ikerketa hauek daude hartuta euskarazko jarduera zehatz batetik, gelako testu inguruan jasotako datuak dira eta da ahozko ipuin kontaketa bateko datu batzuk emango dizkizuet. Aztertu ditugu holako trebetasun linguistiko diskursibo batzuk, zehatzak eta batzuk ekarriko dizkizuet, eta oso kontuan hartu behar dena da, seguran ari direla ume hauek euskara ikasten eta beraz sozializatzen eta D ereduan. Eta bukaeran izan bezala aurrera begirako galdera, ikerketa hildo batzuk nahi dituzke iradoki. Ignazi Bilari hartu diot informazio dexente gaurkorako, berak aipatzen du ze importantea den oroar, populazio elebakarretan ere, eskolako hizkuntza, eskolaratzeko erabiltzen den hizkuntza menderatzea, eskolaratzea arrakastaz egiteko. Noski, etxeko hizkuntza eta eskolakoa berbera denean, horrez dago inolako etenik, eta irakurtzen edo ikasten hasten direnean aurrak, pentsa, eskolan egiten duten edo ikasten duten guztiak badoka etxean ere lako babesa, jarraipena, gizartean ere bai. Hau ez da erresa eskola elebidunaren kasuan, baina Ignazi Bilak esaten duen bezala, hala ere, etxetik demagun ingelesdunak direnak, frantsesez eskolatu direnean, Quebecen bezala, behintzat
ikasle taldea homogeneoa izan da, oroar. Ze pasatzen da, gero eta gehiago gaur egun gertatzen ere bezala, eskolan hizkuntza bat baino gehiago daudenean, eta ikasle asko direnean, eskolako hizkuntza ez dutenak etxeko hizkuntza. Ordan eskolaren zeregina pixka bat komplikatu egiten da. Eta Ignacio Bilak ematen ditu adibide batzuk, gaur egungo hizkuntza aniztasun berriaren adibide batzuk eskolan, ez? Gertatu daitekena da, ikasle etorri berriak edo jatorri etorkineko kopuru handi bat egotea, baina dena delako arrazoiagatik taldea homogeneoa izatea jatorrizko hizkuntzari dagokionez. Igual egongo dira kontaktuan, gelan egongo dira kontaktuan, eskolako hizkuntza etxeko hizkuntza dutenekin. Hor badago aniztasuna, baina ez da haina handia demagun, ez? Ignacio Bilak demagun baita ere beste kasu bat. Jatorriz etorkinak direnak, eta zeinekin daude gelan, gaztelania dunekin, eta eskola direz katalanez da. Ordan, ikasle guztientzat da eskola hori H-bian edo H-iruan. Aurreko kasu hori pixka bat komplikatu da. Eta ja, Ignacio Bilak esaten duta, Katalunian asko, ez? Segurazki hemen baino gehiago, pentsa, gela batean gehienak jatorri etorkinekoak direnean, eta inorrentzat ez da etxeko hizkuntza, eskolako hizkuntza, eta gainera jatorrizko hizkuntzak bat baino gehiago daude. 6, 7, ordan, gauzak asko komplikatu daitezke. Honek, ze pentsatu eman dit eta esan dit, jo, egia da. Euskal Eskola elebiduna gutxi gora bera 2000 urtera arte, eta gutxi gora bera, ez da? Hor, aur elebidunen tipologiak, ez? Izan ditugu aurrak, eta gaur egun ere gehienak, ez da? Euskal Eskola gaur gehienak etxetik gaztelania duenak dira, eta euskara dute bigarren hizkuntza, 2-4 urterekin ikasten direnak. Badaude baita ere gutxiago, askoz ere gutxiago etxetik elebidunak, elebidun goiztiarrak. Eta gero badaude baita ere etxetik euskaldunak, eta gero gaztelania hasten dira ikasten eskolan, ez da? Leku euskaldunetan. Hau izan da nolabait, tipologia, handi bat egin bat dezake, Euskal Eskolaren tipologia nagusia EAen bintzat, ez da? Baina gaur egun, behira, badauzkago horietaz aparte, badidez etxetik errumanera duenak direnak, eta gero hasten dire ikasten gaztelania, euskara, H-bi bezala, iru. Baina badatozkigu baita ere eskolara etxetik elebidunak direnak, eta ez euskara gaztelania elebidun. Tamazik, arabiera, etxian, gehiago gutxiago, baina elebidunak guztiarrak, horiek euskara, gaztelania, hori inglesa sartu ere zute egin, pentsa, Edo Pakistan diratozkigunak, ez da, Punjabiera egite dute, baina etxe horietan gehiago edo gutxiago urduera ere presente dago. Eta eskolara datuz ja etxetik elebidun, baina eskolako hizkuntza ez gaztelania eta ez euskara ez dira etxeko hizkuntza. Orain arteko ikasle elebidunen tipologia nolabait azkenengo Euskal Eskolaren 30 urtetan balio izan diguna, elkapen handiak egiteko, gaur egun segurazki gero eta gutxiago balio dugu, eta horrek argazki oso konplexua usten dugu. Horregatik, Ignacio Bilak esaten du, aurretorkinen edo ikasle, jatorri etorkineko ikasleen hizkuntzen ikaskuntza eta eskolako arrakasta ikertzeko orduan hainbat faktore hartu behar direla, ez? Badidez, ea zenbateraino aurroiek jatorrizko hizkuntza, etxeko hizkuntza garatzen duten. Askotan oso ahaztuta daukagun galdera da, ezta? Aurretik, baldin eta berantiarra izan dut bada haien eskolatzea, aurretik ze eskolatze maila daukaten, idatziz idazten badakiten, irakurtzen badakiten, irakurtzen ikasi baldin badute txineraz, ondo, irakurtzen dakite, baina pentsa ze aldatu behar duten, ezta? Familiaren hezkuntza maila zein da, ze espektatiba dituzten eskolarekiko, nola ez hezkuntzekiko jarrerak, eta bar. Ordan, hainbat faktore, Ignacio Bilaren. Aipatuko izkizuet, Eduardo Ruiz Biaitezen artikulu honetatik hartuta, eta Uri Ruiz eta Amelia Barkinen lan batetik hartuta, kontestu honetan eskolak dauzkala hainbat pare bat behintzat zailtasun nagusi. Berak dio ez, Ruiz Biaitezek dio, etxetik gaztelania dunak jarri nezake, eta frantzesdunak
euskalduntzea lor dezake eskolak, lortu du, badakigu ze arazo daude, lortu du neurri handi batean, baina etorkinen kasuan ez dago argi zergatik, batetik, imigrantek euskarazko hizkuntza eredutara eraman beharko lituzkete euren seme alabak, eta hori ez da batez ere gero ikusko dugun bezala ikusita non dauden etorkinen edo iritsi berrian dentsitate handiak non dauden ikusita hau ez da inerresa. Eta gero bestetik, imigrantearekin komunikatzeko hizkuntza gaztelania ez denean, oraindik eta zailagoa da familiariek esatea, bai, euskara, ez esatute gaztelania horrena. Amelia Barkinek eta Uri Ruiz Bikandik ere esate dute, familia etorkinetako ikasleen uniko 40 ez daki eskola hizkuntzetariko bat, bera ez euskara eta ez gaztelania. Eta gainera, dakigun bezala ikasle asko ez dira eskolatzen 2 urterekin, lehen hezkuntzan iristen direnean, eta honek oraindik eta konplexuago egiten du argazkia eta zer pentsatu handia ematen dute erronkak izugarria dira. Lehen ere esan dut, nik uste dut pixka bat ezotea dauzkagun pixka bat ahaztuta edo etorkinen jatorrizko hizkuntzak eta Eduardo Ruiz Biaitezek esaten du ez, bukaeratik hasiko naiz. Etorkinen hizkuntza guztiak kontuan hartu beharko liratekela eta bera urrutiragoa eta euskal gizarteko hizkuntzak direla. Hau, igual beste eztabaida bada, baina bintzat ze pentsatu ematen du. Kontuan hartu behar dugu, ez dela gauza bera bat ere, aur baten etxeko hizkuntza errumaniera izatea, adibidez, txinera, paragira, edo kurduera, berebera, kitxua, aimara. Ez bakarrik, denoi datorkigu burura, hizkuntza gutxitua da aimara Bolivian ere. Horrek dauzkan ondorio praktikoak, errumaniera, etxean errumaniera egiten duen batek, nahiz eta euskaraz edo gaztelaniaz ikasi irakurtzen, adinean aurrera egin ara interneten sartu eta errumanieraz idazten eta irakurtzen ikasteko medio pila bat topatuko ditu. Aldiz, ez dakit, egia esan ez dakit aimararen presentzia zein den interneten, hankasartzen dut barkatu. Baina aimararen presentzia interneten txikila izango dela sumituta, da nahiz da hankasartu barkatu, aurrorrek ez dauka hainbeste erraztasun, ez dauka hainbeste gune jatorrizko hizkuntza lantzeko. Orduan, den hizkuntza egoeren aurrean, euskararen komunitateak badu begiratu propioa izateko arrazoirik. Edapena amets izan duten herrien hizkuntzek ondare ukaezina dute. Euskararen komunitateak ondare desberdina dauka. Ondare horiek, iraupenezko ondareak, erresistentziak ondareak, porrotezko ondareak, nahazketazko ondareak, liseriketazko ondareak, beste emozionalitate batetik begiratzen ditu hizkuntzak. Edo aukera ematen dugu behintzat, beste emozionalitate multzo bat aktibatzeko munduko hizkuntzen aurrean. Hizkuntzak zaintzeari, maitatzeari buruzko bagaje propioa bat du euskaldunen esperientzia hurbilak. Hiztun moduan dugun ibilbide existentzial kolektiba. Hori motxilan darama komunitate honen erdiguneak. Enpatia potentzial bat sortzen du horrek, beste hizkuntzen aurrean hiztun moduan gure esperientzia vitala den modukoa delako. Migratzaileen hizkuntzei harrera egiteko elementu eragile bat izan liteke, baditu bere ondorioak. Ze pentsatu handia ematen duen testu zati bat, nire ustez. Halako solidaritate bat piztea erraxagoa da, gurea bezalako hiztun komunitate minorizatu batean jatorrizko, kanpoko kakotxartean hizkuntzen aurrean, eta ez dominantea izan den komunitate baten aldetik. Dut hori nahi duela esan. Baina, ze gertatzen da oroa, eta urtza garairen tesira jodut, ezta? Alegia, ikasle etorkinak edo jatorri etorkineko ikasleak murgilketa bidez ari dira eskolatzen, ari gara eskolatzen, ala aspiratze bidez. Bereisketa argi izan dezagun, murgilketa eta aspiratzea bi ereduak biak dira aurra eskolatzea etxekoa ez den hizkuntza, bigarren hizkuntza eskolatzea. Diferentzia da, murgilketa ereduetan, sistemak kontuan hartzen duela aurraren etxeko hizkuntza, errespetatzen duela, babesten duela, eta nahi duela etxeko hizkuntza ere ikaste. Aldiz, aspiratze ereduetan, sistemak aurraren etxeko hizkuntza baztertu egiten du. Ez du kontuan hartzen, ez dago presente ikastetxean, nola da, ez da existitzen. Biak dira etxea, eskola
etena hizkuntzari dagokionez, baina murgilketako ereduak nahi du hau eskolako hizkuntza ere garatzea aurra. Aspiratze ereduak edo submersioak ez. Urtzagaren nazi bilari hartu dio eta egia da, ez? La inmensa mayoría asiste, etorkinez ari da, la inmensa mayoría asiste a programas de sumersio lingüística eta horren ondorio txarrak ditu. Hizkuntza horiek ez daukate presentziarik eskolan, oroar. Ordan hau, honekin kontu zibili behar da. Ordan, erronka izugarria da, moduak bilatzea, etxeko hizkuntza, jatorrizko hizkuntza horiek nolabait presente egon daitezen eskolan. Noski, murgilketaren sekretuetakoa da, irakasleek badakitela aurraren etxeko hizkuntza. Eta horregatik baliozten da aurraren etxeko hizkuntza, nahiz eta ez izan eskolatzeko hizkuntza. Hau, imposiblea da, etorkinen, kaso, ezin da. Beste bide batzuk bilatu behar dira. Vale. Bueno, salto txiki bat egin dut. Eta banua Kataluniako ikerketa batzuk aipatzera, egia esan, Katalunian egin duzten ikerketa eta nik bilatu ditut danak, eta ez dira oso baikorrak. Ikasle, jatorri etorkineko ikasleen emaitzak beti jatorriz bertakoen azpitik daude. Hemen dauzko zuen matematikako, irakurketa, ulermen irakurketako elemena zientziak, beti daude. Ignazi Bilak eta beste jende asko esaten du, emaitza txarra atzean dagoela, ikasle etorkinek ez dutela menderatzen, eskolatze hizkuntza. Oda, katalana ez dutela edo gaztelania, ez dutela menderatzen. Interesgarria da nabarretu dago. Lortzen dute katalana ikastea, gelan, ikaskideekin, jarduerak egiteko, hizkuntza maila oinarrizko hori. Ez da, Kaminsek, Bix deitzen diena, berdin. Ez dutena lortzen da, katalan maila aurreratuago bat. Eta maila horrek ahalbidetuko luke, idazketa jarduera konplexuak, ulermen jarduera konplexuak egitea. Eta netzat hau importantia, ez da kontua katalana ez dute ikasten bat ere ikaste dute. Baina ez, Kaminsen zehaura, ez da, maila minimo hori, edo eskola arrakasta bermatuko dizuna. Kontua da, Kataluniak izate dutela, nazioarteko hainbat ikerketetan ere ondorio berberak atera direla. Igual, aurrera egingo dut, hau ikatzekotan nigan, aurrera egingo dut. Ea etorreko naiz. Beste ikusi ezazuen berdez dagoen grafikoan, azkenengo 13-14 urtean, urtero gutxi gora bera, 2000-3000 ikasle etorkin gehiago datoz EAeko eskolara. 2000 urtera arte, asko ere presentzia txikiagoa zen, horregatik esaten nuen elebidunen tipologian ere 2000 edo jar daitekela igual, 2000 eta bat. Orduan, etengabe ez, gero eta kopurua handiagoa da. Azpiko zean, grafikoak, interesatzen zait ikustea, igual ez da ondo ikusten, guztira ikasleen 6,9 da jatorri etorkinekoa Euskal Eskolan. Katalunian uste dut 15 edo daude. Problematikaren dimensioa kuantitatiboki ere berbera, zentzu horretan. Interesantea da ikustea eta hori jakina da, baina epatuko dut, eguneko ikasle jatorri etorkineko eguneko ikasleen, eguneko ia berrogei A eredu publikoan daude. Eta D eredu publikoan eguneko 5, D eredu itunpekoan eguneko ia 3, kontuan hartzeko datu dira nola ez. Titular bat ez. Hizkuntza aniztasuna handiena ez da Amerikatik etorri bezik Afrikatik. Kuriosidade bezala. Hau, lehen aipatu dudana, esan dizuet, ezkerreko mapak zenbat eta kolore ilunagoa esan nahi du euskaliztunen dentsitate handiagoa. Zenbat eta txuriago, euskaliztunen dentsitate txikiagoa. Eskubiko mapak zenbat eta ilunago, orduan eta etorkin, ez ikasle, etorkin populazio dentsitate handiagoa. Ondorioa garbila da. Euskararen dentsitate handiena han, etorkin kopuru handiena beste puntu. Salbu espena ditzatik igual lehartiba, pixkat hola. Ikusten duzue, hemen euskararen dentsitatea, euskaliztunen dentsitatea ez da handia, aldiz. Hemen etorkinen populazioaren dentsitatea ez da handia, ondorioa, osa eta aier direna.
Euskal hiztun dentsitate handiko guneetan etorri berrien kopurua eskasa da. Hori, eta negatibo jarreta. Etorri berrien kopuru asko dagoen lekuan ez dago euskal hiztun asko. Horregatik artikulu, Osa eta Ierlik artikulu horretan esatu dute etorrera. Iritsi berrien kontu honek euskarari ez diola ekarri ezagutzen ez zuen arazorik. Artikulu oso interesgarria eta gomendatzea izan. Zea, berriro ere ikuspegi UNESCO etxea eta munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedrak galdetegi bat pasazien zientoka, batez ere Bilbo, baina zientoka etorkinei joan dela urte batzuk, eta emaitza batzuk, zu pentsatu emate dutenak. Integratza ez dela arraza esatu dute, eta gustatzen zaiela guk interesa agertzea haien hizkuntzekiko. Eta guk ere egin izan dugun historian zehar euskaldunek, hona datozenek hizkuntza sare solidarioak osatzen dituztela. Asko elean izak dira, baina batzuk bakarrik egitutena da jatorrizko herrialdeko hizkuntza ofiziala bakarrik da. Niri buruan datoskit, segurazki Amerikako kasua hori da. Noski, Rumaniakoa eta... Helburua gehienek aitortu dute gaztelania ikastea dutela helburu, baina baita ere esatu dute, asko aitortu dute, euskara ikastea ere ikustu dutela integraziorako lagungarria dela. Min ematen die hizkuntza eta kultura galtzeak. Zer gertatzen da hizkuntza gutxituekin datozenek. Jatorrizko lurraldean hizkuntza horiek gutxitua diren etorkinek ze egite dute. Batzuek egite dutena da haien balioa aitortuta aldarrikatu, beste batzuk egite dutena da ofiziala, hizkuntza dominantea, jatorrizko lurraldeko hizkuntza dominanteari indarra eman, eta beste batzuk zuzenean jatorrizko hizkuntza txikia eskutatu. Hainbat neurgailu, euskera, gaztelania, matematika eta ingelesa. Euskera, gaztelania, matematika eta ingelesa. Beti jatorri etorkineko ikasleak berago. Polita da ebaluazio diagnostikoan esaten dena da, populazio etorkinaren barruan ere, bertakoan bezala, aniztasuna handia dagoela. Eta badaudela kasuak, eskolatzea maila arrakastatsuan egiten duten kasuak badaudela. Eta emaitza horien azpilan aniztasun izugarria dagoela. Eta pixkat aurreratuko izuet gaurko ondorioetakoak, gu begiratu ditugun kasu zehatz batzuetan ere, hori ikusten da. Anistasunaren ideia hori eta emaitza positiboak ere badaudela. Azkenengo ikerketa bat aipatuko izuet, pixkat geurea hartzertu baino den. Guk ibili dugun korpus bera da, zati batean behintzat, Leire Diaz de Bereñuk eta Inés García Eskoagak, Gasteizko eskola da Ramon Bajo, Aldezarrean dagoen eskola publikoa, orain dela urte pila bat jatorriz kanpokoak ziren ikasleak bakarrik zauden, baina orain gero eta gehiago jatorriz bertakoak direnak ere bertan ari dira ikasten. Hiru aurren ekoizpenak aztertu dituzte Gasteizen, seguran beste hirurenak, hauek gero nik aurkeztuko den ikerketan ere hauek erabili ditugu. Etxetik arabiera dunak Gasteizen eta seguran portugesa, bulgariera eta arabera. Ikasle hauek denek ahoz ipuin bat kontatu dute eta gero Leire Diaz de Bereñuk eta Inés García Eskoagak hainbat analizi egin dituzte ahozko ipuinaritan ikusteko euskaraz nola moldatzen diren genero zehatz horretan. Taula hau ez dizut esplikatuko, baina taula honek biltzen ditu kontatu duten ipuineko egitura narratiboa edo ipuineko edukiak. Ea kontatzen dituzten, ala ez. Eta hiru horrek esan nahi du, seguran zin Gasteizen, hiru aurrek egite dutela. Aurra hauek gai dira, Gasteizen ere bai. Ez seguran bakarrik, Gasteizen ere bai. 10-11 urterekin eta txikitatik euskaraz eskolatuta. Aur bat 5 urterekin, 5 urte doa euskaraz eskolatzen, beraz 7rekin hasi zen. Aur horrek ere lortzen du
euskaraz gauz ipuin bat kontatu, eta zenbait trebetasun bada euskara. Ergatikoa, nork. Ekoiztean dute. Ikasten ari aldira aurre etorkin hauek ergatikoaren ekoizpena. Gure galdera horietako bat. Batuketak egiten baldin baituzue azkar datian, hemen Gasteizkoak eta Segurakoak ikusiko duzu oroar, Segurakoen emaitzak uso inkorrekto da, edo ez dute ekoizten ergatiboa tokatzen denean, edo ergatiboa tokatzen, ez da tokatzen eta alare esan egite dute, batuketa askar bat egiten baldin baduzue uso inkorrekto eta uso korrektoren artean, aurrenengo gauza, Gasteizen ere askotan ondo ekoizten dute ergatiboa. Euskararen, seguran pixkatu goxiago, emaitza hauen arabera. Baina Gasteizen ere lortzen dute. Bueno, pasako nahi zuzenean orkezpenaren azken zatira. Aurreko ikerketan erabili diren 3 aurrez gain beste bat ere aztertu dugu, eta egin duguna da 2 garaitan aztertu hauen euskara. 2 grabaketa egin dizkigu 2 urteko tartearekin. Orduan, adibidez, K aurra etxetik Arabia duna da, 2 urterekin hasi zen euskararekiko kontaktua 2 urterekin hasi zen, orduan, bere lehen ahozko kontaketa 5 urte eta 10 hilabeterekin, bigarrena 7 eta horrela aur bakoitzaren kasuan. Ikusiko duzun bezala, ez dira adin berekoak. D ereduan eskolatuak dira, denak, seguran ez dago bestelako eredurik. Hori bai, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza bakarrik daude, gero ja behasainera joaten dira normalian, DBH garaian. Eta, badago halako hizkuntza errefortzu sistematxo bat ere badokate eskolan, baina argi esan ziguten ez zela derrigorrez bertatik pasa beharreko zea bat. Aurretorkinak ez zituzten derrigorrez hortik pasatzen beharren arabera. Segurako, ezagutuko duzu, baina Euskaldunen proportzioa izugarri handia da, Euskal Herriarekin eta baitako Hierrirekin konparatuta ere. Hau, gaztatxo hau, gaztazati hau, ondo dagoen. Koloreak ez daude ondo, Euskaldunen koloreak behar duke handiena. Ordan, segurako Euskara gaitasuna segurako aurrengan izugarria da, 89%koa da, aurrera. Atzerritarren proportzioari begiratzen baldin badiegu, pixka bat gutxi gora bera, hor dago, proportzio horretan. Eta batek baina gehiago buruan daukazu, eta egia, hemen aurkeztu, hemen aztertu dugun kasua, ez da bate ohikoena ikasle etorkinen kasua. Ingurune euskaldun eta D ereduan eskolatzen ari diren etorkin kopurua oso txikia da Euskal Herria. Orduan, hemen ikertu dugun kasua da batetik oso zehatza, eta bestetik minoritarioa. Pentsatzen gugontzen ukatelo hori, klaro haietz. Ahoz, eskatu genien ahoz kontatzeko ipuin bat. Ikerketaren partean. Aurrez ere, heldu batek ipuin bat kontatu ziren, eta esan zien, orain, zu kontatu zure ikaskideari. Eta konsigna, emantzitzaien konsigna komunikatiboa, ondo kontatu zazu, ze grabatu egingo dugu, eta grabatu egingo dugu aurre txikiago erakusteko, eta gainera, entzuten ari zaizun aurrak gero berak ere kontatu behar. Orain, ondo kontatu, ipuina. Entzun duzuen ipuin hori ondo kontatu. Eta matxinzaku, Txomin ipurdi ipuin ederraren egokitzakun bat. 3 aztergai ekarri dizkizuet, oso gauza zehatzak ekarri dizkizuet, barkatu behaz behu bat. Batetik kontaketarako autonomia, hau da, zenbateraino diren kapaz ipuia hasi eta bukatu kontatzeko, ala aldiz, helduaren laguntza behar duten aurrera segitzeko. 2, testu antolatzaileen mota bat zuen ekoizpena, eta 3, aditz denboraren erabilera. Oso analizi linguistiko diskursiboa da, bale?
Haur batek bakarrik dauzka zailtasun asko. Behin esate zaionean, hala orain, zu kontatu ipuina. Esan izena, kamara ere begira, zure burua orkestu eta kontatu ipuina. Ka aurrak bakarrik eta bi aldietan, bi urtetan, bi garaitan doka autonomia nola bai txikia. Personaiarekin dauzkaz ezinak, makintzaku, ikintzekin ez da gogoratzen, erregaren pertsonaiarekin ez da gogoratzen, eta bar. 7 urtearekin ezin zuen hasi. Hitza eman zitzaion, eta ezin zion ekin ipuin kontaketari. Gainontzeko gaur guztiek, edo autonomia handia daukate, edo erabateko. Erabatekoak esan nahi du, hitza ematez ari aurrari, eta 3-4 minutuan, ez da isiltzen aurrari euskaraz ipuin ematen. 3-4 minutu. Pentsa, oso genero monologa da. Kamara baten aurrean, lagun baten aurrean, marraz irudi batzen laguntzarekin, euskaraz ipuin bat kontatu. Lortze dute. Denek ez, baina lortze dute. Erreferentzi bezala, dauzkagu etxetik euskaldun diren aur batzuen grabaketak eta azterketak eginda, eta etxetik erdaldun direnak, baina ereduan denak. Eta hauek ere ez dute lortzen 5 urterekin. Txikiak 5 urterekin ez zuen lortzen. Hauek ere ez dute denek lortzen erabat, beteko autonomia izan. Ez da etxetik gaztelania duen eta euskaraz eskolatu direnek ere. Adinean aurrera egina da, autonomia hori areagotzen doa. Jatorri etorkineken kasuan bezala. Testu antolatzaileak. Testu antolatzailea dira, kasu honetan, ipuietako gertaerak, ekintzak, faseak lotze ikusten, nahi duzue lokailuak, kategori orokorragoa da testu antolatzailea. Aztertu ditugu bakarrik, artxikonektoreak dira eta gero, eta. Denborazkoak, behin batean, urrengo egunean, halako batean, orduan. Eman edizudan titularren nagusia da, oroak adinean aurrera egina da, denborazko testu antolatzaile gehiago agertzen dela. Bai, lehenengo grabaketan txikienetik hasi eta helduaren dena, baina baita ere oroak aur bakoitzaren kasuan. Ze esan nahi du, adibide pare batekin, ze esan nahi du artxikonektorea bakarrik ekoizteak, loturak egiteko. Horako zerbait ekoizten dutela. Zalditegira, eta gero otsoak zaldi guztik akabatu ditu. Bate kuriosidade bat imaka, bai, segurako euskararen arrasto asko. Zaldi guztik akabatu ditu. Ta gero esan dute, ekarri honea, sua bota behar det. Esan dute, eta gero jasua bota dute, eta gero. Baina gauza bera egite dute etxetik euskaldunek. Jotake eta gero. Eta gero. Aldiz, 8 urterekin, eta hau jatorri etorkineko aur bada, begira gorriz markatu izkizuet. Egun baten, ez da eta gero. Egun baten da, nabardura temporal importante bat, ipuia bezalako genero batean, klabea dena. Lortze dute. Aurrera zijoala, atzeko plano bat ere sortze dute. Esan behar, eta gero matxinzako erreka handi bat ikusi zuen. Aurrera zijoala, atzeko plano bat sortzen dizut, eta gero aurreko plano batean jartzen dizut, erreka handi bat ikusi zuen. Eta orduan, 11 urterekin tendentzia iguala da, baina ematen du kuantitatiboki oraindik eta forma gehiago daudela. Osea, temporalitatea oraindik eta espezifikoagoa da. Minutu batzutara, hemendio gutxira, urrengo egunean. Holakorik ez dago 5 urterekin. Baina ez da ere etxetik euskal gutxi daude. Ez da etxetik euskaldunak direnek ere, ez da etxetik gaztelaniadunak direnek ere, eta euskaraz eskolatu direnek. Azkeneko azterraia pixka bat presakan, markatuko jazu, aditzaren erabilera, ipuia bezalako genero batean, aditzaren erabilera oroar, lehen aldian egiten da, salbu eta orain aldiko elkarrizketak. Gero badaude erabilera komplexuagoak, orain aldi historikoa eta bat da, esan bezala ez da bat ere ohikoa, eskolatze, edo euskalduntze kontestu hau ez da bat ere ohikoa ikasle etorkinen kasuan, edo jatorri etorkineko ikasleen kasuan, baina
ikusi dugun trebetasunetan, ikusi dugu autonomia altua, eta horrek esan nahi dukai direla egoera komunikatibo jakin batean, emandako prestatutako egoera honetan jendaurrean jarduteko ahoz, laguntzarik eskatu gabe, eta hortarako hizkuntza asko jakin behar da. Lortza dute ipuineko zatiak temporalki nahiko ondo markatzea, eta gero lortza dute baita ere iraganeko adizkiak erabiltzea, zailtasunak daude bat, ez ere txikienaren kasuan, baina lortzen dute oroa. Ikusi dugu adinaren araberako garapena oroa, bi grabaketen artean ikusi dugu hau guztiek egin dutela koska bat gora. Batzuk gehiago beste batzuk baino. Eta pixka bat erreferentzia bezala hartuta, etxetik euskaldun diren aurrak eta etxetik gaztelania dun diren aurrak, hauen emaitzak ikusita garbi da, nahiko garbi esan daiteke euskarazko eskolatzeak badaukala emaitza ona sortzen duela aurra hauen kasuan oroar, eta noski buruan daukaguna denok, segura dela. Oda, aurra hauek etxean ez dute euskaraz egingo. Eta hor haustura badago, etxeko hizkuntza, eskolako hizkuntza, gaztelania dunen kasuan bezala. Baina, seguran euskararen erabilera handia da. Aurra hauek ez daukagu datu zehatzik. Bueno, badauzkagu inpresioak eta nik aurra hori ezagutzen dut, ez datuak jaso zituen ikerlariak eta badakit plazan euskaraz egiten duela. Datu sistematizaturik ez daukagu, baina, bueno, sozializazioa, familiatik kanpoko sozializazioa aurra hori euskaraz ari dira egiten. Eta horrelako baldintzak daudenean badakigu euskarazko eskola eredua areta indar gehiago daukala. Buena parte del éxito o fracaso en la promoción de competencia lingüística recae en la posibilidad de que se establecen continuidades, hau da, jarraipenak. Etxea, eskola kalea, kasu honetan ez dago jarraipenik etxea eta eskolaren artean, bai ordea eskola eta kalearen artean. Anistasuna ikusi dugu emaitzetan. Ebaluazio diagnostikoan bezala. Oain, ni atrebitzen naiz esatera, emaitza hauek seinale ematen dutela, aurra hauek, eta jakin gabe etxeko hizkuntzaren izari den gertatzen, kontu. Ematen du eskolako arrakasta, izango dutela, lortuko dutela. Aurrera begirako batzuk, igual bukatu egingo dut ainare, edo denbora badaukat. 2 minutu? Bueno, bai. Galdera asko, gai honen inguruan. Zeka, ni zentratu naiz transmisioaren gaian, nik fokoa jarri dut ikaslearen trebetasunetan. Eskolaren testu inguruan transmisioa aztertzeko ikuspegi pedagogiko didaktiko integralagoa behar da noski. Gaur ez dut alakorik ekarri, Dena dela, jakin beharra daukagu eskolako hizkuntza aniztasun berri honen ezaugarriak zein diren. Jakin beharra daukagu ikasle hauen jatorrezko hizkuntzek ze egoera soziolinguistikoa daukaten jatorrezko lurraldean, ze horrek asko baldintza lezake, jarreren kontua, adibidez. Aipatu da lehen ere, alfabetatzen maila, batez ere berantiarren kasuan. Eta gero ikaskuntza prozesu hau aztertu beharra dago, baina ez bakarrik euskara, gaztelania, frantsesa edo inglesaren nahi baduzu, baita jatorrizko hizkuntzaren ere. Ez dut ez, baina eskola elebidunaren oinarri handietako bat, Kanada, Euskal Herria, Katalunia da, eskola elebiduna arrakastatua izango da, baldin eta aurraren bi hizkuntzak bermatzen baditu. Guk hori ikusi dugu, euskaraz eskolatu eta gaztelaniari ikasten dute. Euskaraz eskolatu, frantsesari ikasten dute. Baina hauen kasu, euskaraz eskolatu eta arabierari ikasten dute. Abai, baldakigu. Ez dakit. Horrean, nik uste dut hor merezi duela sartzia. Eta gero, ikuspegi didaktikoago batetik ikusi ze harrera egitura dauden, material didaktikoak eta bar. Eskerrik asko. Eskerrik asko egon. Ez dakitxe galderarik, bai,
bi galdera nagusi. Hitzaldien hasieran plantatu duzu, jakina, eskolaren helburua ikastea da, ikastea matematikan, naturzientziak, gizarte zientziak, gizarterantzia ere bai, eta esaten zenun, jakina, kanpotik beren hizkuntza eskolako ez denean, emaitza okerragoa da. Arlo bat bertutxe dituzu. Etxeko hizkuntza, Kataluniako emaitzak. Emaitza hobia egortzen dira, ezberdinak denean baino. Bi eredu aipatu dituzu, aspiratzea, uste dut, erabili duzula hitza eta murgiltzea. Nolabait, tesia mantentzeko, Inés Ibiliarena edo zurea zein zen, eskolan integratu behar ditugula jatorrizko hizkuntzak ere. Nolabait onura ekarriko lukeela, izena bera murgiltze aspiratze ezaizki gustatu, aspiratze, zorupatze, aspiratze badut konotazio negatiboa murgiltzeari ez diot bat ere aurkitzen hitzari. Lehenengotan, zailtasun izugarria hori egiteko, ez dakit nola materialki egiterik dagoen. Niretzako ezinezko bat ez, baina oso hurbil dago, espaitu ikusten 7 urteko umeekin dagoen irakaslea dominatzea, hiruzpalau hizkuntza, Lehenengo zailtasun bat, baina bigarrenik hori egingo bagendu ere, gaitasunik bagenduke hori egiteko ere. Horrek zen nahi du, alternatiboki euskararik tokiak eduko genioke. Eta nien nago prest. Zer behitut, nahikoa da dugu, eta horreindik eratzen jaku, eskolan euskara benetan sartu, eta benetan transmisio gune eraginko bihurtzeko. Aurrera hartuntza horiek ditugu, badakigu transmisio gune positiboa dela, baina oraindik ez da, dituzte, nahikoa positibo. Beraz, oraindik ere, barkatuko dira zure, murgiltze ereduaren aldekoa naiz erabateko eta oraindik ere gehiago murgiltze zebat egin behar dut. Agian, soluzioa errazago edo izaneke refuertzua. Indartze o kanpoko laguntza bat aur hoekin. Eta badaude sagioa goztiak eta nik ez dakit zerretik ez dira edatu gehiago esate bateako doan eskolatik kanpo musikara eta kirolea eta pintura eta halako gauzetara joten dien beste nazio bat. Beste ume batzuk euskara lantzera jutia. Eta horrela urbilduko lirateke gehiago, ikasun handiagoa lortuko leukete eskolako hizkuntza euren nagatzeko, gaitzako lantzeko. Justu bidea askoz ere, arrazagoa dela hori beste baino. Eta orduan ez nuke fokoa ipiniko eskolan ereduan murgiltze aspiratzen ereduan, uste baitut murgiltze eredua behar duela izan, baizik eta kanpoko laguntzetan. Hori lehenengo gaiari dagokionez. Eskertze dut galdera, esan nahi du ez dutela ondo esplikatu, zen ados gaudela. Kataluniatik eta hemen ere ez, esan izan dena da, murgilketa orain arte pentsatua izan den bezala, agian, ez dela hain eredu, orain arte funtzionatu duen bezala. Hau da, etxean ez du egiten eskolako hizkuntza, gaztelania, euskara, gaztelaniatik dator, edo frantzesetik, baina euskara eskola euskara ez da, baina eskolan, bai irakasle eta bai eskolak sistema ez dela helburutza dauka etxeko hizkuntza ere ikas dezan. Hori da murgilketa, eta da positiboa. Submersioa edo aspiratzea da aur bat, baita ere, etxekoa ez den hizkuntzan eskolatzea. Aimara aur bat, Bolivian gaztelaniaz eskolatzea, eta gaztelaniazko eskola horrek aimara hizkuntza ez onartzea, ez errespetatzea, irakasleak ez dakit, ez dio gusten aimaraz hitz egiten, aimara ez da existitzen eskola. Hori da, submersioa, eta horrek egiten duena da, aimara galbidera eraman. Hemen jokoan dagoena da, murgiltze sistema tradizionala ezinezkoa da aurrera eramatea aniztasun berri honekin, ze irakasleek ezin dute ikasleen etxeko hizkuntza guztiak ikasi ezin da, baina hala ere, ezin duguna da ez da ere beste muturrera joan eta jokatu submersio sistemak bezala. Hau da,
ezabatu etxeko hizkuntzak. Ez balira existituko bezala. Orduan, zein da tarteko bidea. Eta Ignasi Bilak eta hau zein da tarteko bidea. Asko daude.